Ba, niretzako heterosexualitatea da gauza bat oso bitxia. Naiz eta normaltasunaren barruan ikusi mundu ikuskera hori edo jendearen artean ematen den harreman mota hori, ba ez da zergatik hain normala izan behar, ez? Beharroa da, beste harreman batzuk hetero ez dizenak, homosexualak dizenak, edo, ez dakit, edo poliamodioa, edo ez dakit, ez? Askoz be normalagoak dira, ez? Bai naturari begira edo biologiari begira. Orduan, heteroaraua edo heterosexualitatea da, konstrukto bat, balio izan diguna behar bada mundua ulertzeko momentu baten. Baina, ailegatzen da momentu bat, balio baino, bihurtzen dela muga bat, ez? Muga bat gure esperientzia zabaltzeko, gure sentimenduak jolasteko beste koordenada batzuetatik, eta arduan, hain normala den harreman mota hori, ba, askotan muga bat bezala sentitzen da. Hori bai dela zaila eta komplikatua azaltzeko, ez? Normalitatea da ere gauza bat edo sistema bat ezartzen dana, eta errepikatzen ari naiz, baina mundua ulertzeko. Gu jaiotzen gara eta gorputz badaukagu, eta ez dut uste dagonik ezer gorputza baino haundiago. Ez jainkorik, ez beste trascendentziarik. Orduan, gorputzetik ikasten dugu bizitzen, eta egia da, biologiak kriston pisua duela, eta biologiaren bidez ere gauzak normalizatzen doaz. Behar izan batzuk ditugu, gure gorputzak behar izan batzuk ditu, biologikoa dizenak, edo fizikoak, eta hori norma araua bihurtzen da, modu baten normala, edo normaltzat arrezak egu, ez? Baina gero, badago beste alde bat, anormaltasun asko eta asko oso baliogarria dira ere bizitza edo mundua ulertzeko, eta horiekin ere oso interesgarria da esperimentatzea, ez? Ez bakarrik erantzuteko behar izan fizikoei, baizik eta behar izan intelektual edo plazerrarekin edo plazer desbideratuekin zerikusirik duen guztia. Ordu, normaltasuna edo normaltasuna da gauza bat eguneroko bizitzan ematen dena, ez? Baina anormaltasunak ere ematen dira, ez? Eta dena da baliogarria, nire guztiz. Bietatik dauko, noski, eta hor dago koska, hori da interesgarria, ez? Badago zerbait markatua jaiotzetik, gure behar izenekin guztiz lotuta, jan behar dugu, ez dakit mugitzen gara bi hankakin, eta larrua jotzen dugu musukatzen, hori dena izan leike gorputzari lotuta dagoen hori zerbait oso esentziatik datorrena, gorputzaren esentziatik. Baina gure burmuina kapaz da eraikitzeko beste modu batzuk hori dena esperimentatzeko. Eta hori da konstruktua, guk eraikitzen duguna edo guk asmatzen duguna. Eta gai bagara ilargira igotzeko, gai gara larrua jotzeko, ez dakit, modu ezberdinen bidez, ez? Eta orduan behar bada gorputze biologikoa ez da nahikoa, ez? Edo nahi dugu esperimentatu teknologiarekin edo dildokin edo dana dan, ez? Orduan dena da interesgarria. Ba, nik ez dakit egia esan zelan egiten garen lesbiana, nik badakit desioa eraiki egiten dela ere ez. Eta orduan, momentu baten gaztetan,
zitzaidan ez da burutik pasatzen, baina nire lehengo esperientzia seksualak edo erotikoak neskakin izan ziren. Eta nintzen sentitu horregatik bat ere errudun, ez? Orduan, zelan egiten gara? Ba, igual, egiten gara probatzen. Zein, zer daukagun gustoko, zer ez. Eta orduan, klaro, oso importantea da, kanpotik datorren araua jarraitzea, edo erabakitzea ez jarraitzea bat ere. Edo sumisa izatea, edo ez izatea. Orduan, gustoko duzunarekin gozatu edo erreprimitu, baina ia san egin egiten gara, baina nola egiten gara abertzale edo euskaldun edo ciudadanas del mundo. Nik ez dakit nola egiten den hori, baina experimentatzen berriro ere. Gauza probatzen eta gustoko duzuna aukeratu eta bestea deuseztatu. Ba, nik bizi izan dut hezkuntzan lesbianismoa tabu bat zela. Horretaz inork ez zuen hitz egiten, mentzat eskolan, ez? Bueno, ni gainera Mondien eskolan ibilia naiz. Orrun naiz eta nesken inguratuta egon egunero eta gure artean nahiko harreman politak eta samurrak egon. Nik uste dute burutik ez zitzaigula pasatzen ere. Posiblea zela, gure artean erotismoa edo maitasuna, baina maitasun fisikoa izatea, ez? Kalean ere ez dut goratzen ondo. Ni jaio nintzen, 1976an, eta jogeitu 1980 eta ze importantea izan zen hainbat borroka aurrera ateratzeko, eta kalean oso borbor zegoen, baina ez dut gogoratzen ere zen ibiltzen nintzen beti Bilbon aldezarrean eta asko gustatzen zitzaidan pintaden aurrean egotea. Ez dut gogoratzen inoiz ikustea zer lesbianismoaren inguruan, ez? Eta alan dabe, nire lehenengo harreman erotikoa, seksuala, nire lehenengo orgasmoa izan nuen lagun batekin, neska batekin jolasten. Orduan nik uste dut niretzako hori izan zela inflexio punto bat, ez? Hor deskubritu nuen plazera eta gogoiera, ez dakit, modu natural batez. Ez dakit zenbat urte neukan, 7 edo. Eta egia da gero, institutora joan artez nuela berriro hori esperimentatu. Orduan izan ziren urte asko, zentsurapean edo tabu bezala bizi, edo bueno, berriro burutik ez zitzaidala pasatu. Ba, uste dut nahiko deprimentea dela, ez? Ba, materialetan ikas materialetan eta oso gutxitan agertzen da, ez dakit ez da agertzen den, ere ez dut ezagutzen ondo. Baina ni institutuan lesbianismoa deskubritu nuen berriro ez klasean edo etika klasean adibidez horri buruz hitz egiten genuelako, baizik eta nire lagun bat lesbiana zelako orduan eta maitemindu nintzen, a ber. Eta gustokoa nuen, eta zergatik ez probatu, ez? Osea, ezen izan institutorekin lotuta ikasgaiekin, baizik eta kalekumea ginelako, eta momentu horretan gure burua deskubritzen. Bai, egia da, ez da broma bat, ni jarrain militatzen nengola, 15-16 urtekin, bai feminismoa eta bai lesbianismoa ausardiaz bizitzen hasi nintzen, zergatik, institutoan baginen talde bat, argi neukan, libre izan nahi genuela, eta gainera nahiko animali politikoa ginen orduan, ere. Eta zinen elkarrekin auzoko jarraian militatzen, Monterretan San Ignazion.
Eta egia da, orain goratzen dut, momentu horretan, ba, ziren kanpaina batzu gozak goratzen duzuen hori lelopean, eta zu zergatik zara heteroseksuala, goratzen duzue. Hori izan zen lehenengoan, ikuste. Eta, kuriosoa, kuriosoa, segia, oza, igual, azten zara galdera hori egiten zure buruari, eta ni zergatik naiz heteroseksuala. Eta ez beste, ba, bueno, tontekeri bat dirudi, baina kanpaina batek laguntzen du zure iritzea aldatzen edo argia pizten, ez? Eta goratzen dut ere gure kide batzuk mutilak esaten zuten, ba. Oe, baina zehaztunak zareten horrekin, ja, neskak neskak izabiltzate denpora guztia, danak erdi lesbianak hori moda bat da. Eta horrela esaten zuen, superpikatuta, hori gaztea ginen, hori moda bat da, eta moda ez zitzaigun pasatu, eta igual ja, desfasatua gaude eta dena, baina jarraitzen dugu lesbianak izaten, ez? Baina, bai, eta ematen ziren baldintzak. Zin ikustute, kriston sortea daukagula, eta hori kokatu behar da eta kontestuan sartu. Euskal Herrian kriston sortea izan dugu, zentzu horretan, behar bada, borroka politikoak beste bide batzuk zabaldu dituela. Ez daukat oroitzapen txarrik zentzu horretan, bakarrik hori. Ba, batzuk moskeatzen ziren sin mas, ez igual, pues, por felos, edo ez dakit, nolako tontakeriak, baina ez daukat, gero, oza, aurrerago konturatzen zara, idealizatu genuela gure jendartea. Eta ez da egia, guztio berdina garela, ez da egia hil libre garela. Baina hori beranduago. Beran dut horri zan, eskerrak. Ba, eske nahi familian nahi esan, kriston sorte auki dut, ez da egon maskulinitatearen eredu errepresiborik. Eta arduan bai aitaren aldetik, bai amaren aldetik, hori beti naturaltasunez bizi izan dute, amoma ere, ez dakit izeko, ez dakit, uste dute, familia barruan hain naturala izan denez, edo nik esan, maite mindu nahi zen neska batekin, ba, ospatu zuten, zen, ah, jo, ba, ze ondo, ez dakit, baina ez nuen retzazorik edo jaso, ez? Hori bai, baina gero, behar bada bai kalean edo lanean bai bizi izan dut, ez, lesbofobia. Eta gogorra egoa izan da, zenik pentsatzen nuen mundua hobetzen edo aldatzen zegoela, eta ia izan zen, oza, krisia etorri zen beranduago, hogeita hamar urtekin edo. Kontratzen zara, ez, hau tabu bat da, baina gainera oso handia. Jende asko ormairu barruan dago eta jendea sufritzen du asunto honengatik. Orduan oso deprimentea da. Ez jo, hain erraza izan ez, txikitatik hain errez bizi izan badu, zergatik beste batzuk ez, ez? Eta beste horiek, ez dakit, beste horien artean zure neska laguna egon daitek, ez? Armairuan dago, arrun ja, min egiten dizu zuzenean, ez? Hori izan da, haurtzaroan naturaltasunez. Ose, klar, ose, lehenengo orgasmoa izan da, neskato batekin jolasean, eta base ondo, sin más, gero mutilekin ere gustora ibili naiz, instituto denporan hasi nintzen gehiago neskakin ataratzen, mutilekin ere. Eta 20 urtetik 30 urtera, emakumeekin izan ditut, gehien bat harremanak, eta arduan, osea, krisia esan dudan bezala, eta 10 urtekin izan zen. Ba, konturatzen jai daukagula, mundua ez da aldatuko, ez guk ez dugu ikusiko, igual 5 urte barru edo, eta arduan kriston amorrua ematen dit, ikustea hori heteroa araua dela buru eta jabe, ez? Bai, espazio publikoan, eta jende gutxi ausartzen dela bere seksualitatea askatasunez bizitzen.
eta kriston amorrua sentiarazten dite horrek, eta igual horregatik oso terka jartzen naiz olako gaiekin, eta saiatzen naiz diskurtsoaren bidez zerbait aportatzen, baina bueno, ez naiz oso itxaropentsua. Bai. Nik uste bai dagoela aldea hiritarra izan da edo herritarra. Ze egia da, lehen esan dute, kontestua kontuan hartu behar da, eta Bilbo izan da territorioko mantxe horretarako. Oso erreza izan da niretzat lesbiana izatea Bilbon, eta ez bakarri niretzat. Eta suposatzen dut, herri guztietan edo hiri guztietan ez dela gauza bera. Niretzat lesbiana izatea da ba kriston plazerra, ezagutzea nire burua prisma horretatik oso aberasgarria da. Ez dut deskartatzen ere gizonekin harremanak izatea, zait bat ere gustatzen kategoria finko bati erantzutea eta ez diot ondo geratzeko. Batzutan sentitzen do desira gizonezkoengan eta nahi du disfrutatu eta gozatu hori ere, baina definitu behar badu nire burua emakumea baino, hau da, emakume kategoriarekin ez nahi zain gustora sentitzen. Nahiago dut galdetzen badiat eta nola definituko zenuke zure burua, ba, ni lesbiana naiz, zentzu horretan, ez? Definizio generoari dagokion definizioa lesbiana edo transgeneroa. Emakumeak izateak naizela gehiago kostatzen zait. Artea. Ba, artea da instantzia bat, nun indar afirmatibo guztiak biltzen diren, ez? Nahi baduzu zerbait posible egin artearen bidez izango da edo kreatibitatearen bidez, ez? Orduan, jo, oso gustora ibiltzen naiz arte munduan, ez merkatuan, ez baizik eta arte prozesuetan horregatik posible delako beste mundu batean bizitzea. Bat, estralurtarra naiz ere alde horretatik, eta gustatzen zait, marfiana izateaz, arteak ematen dizu aukera eskapatzeko, eta mundu honetatik eskapatu behar da askotan. Eta ez bakarrik hori, arteak ematen dizu aukera ere munduaren ikuskera aldatzeko, eta erabili behar da. Alkimia da, artea oso magikoa da. Bilakaera pertsonala artean, bueno, esan da, kuriosoa, ze lehenengo kontaktua izan zen poesiarekin. Oso gazte konturatu nintzen, hasi nintzen poema batzuk irakurtzen, ez dakit, Becker edo lako oinoño bat, eta geratu nintzen harrituta, ze, eta hasi nintzen bertsoak idazten, eta, pues nola gotan mal, eta orduz geroztik poesiarekin hasi nintzen, eta beti gustatu zaitasko idaztea, eta bebai bideoak montatu edo hola. Eta kuriosoa da, ze gero kasetaritza ikasi nuen, eta orduan hasi nintzen militatzen mugimendu feministan, eta lotura handiago izan nuen orduan artearekin. Baina nire ibilbidea izan da, behar bada, aktivismotik arte feministara. Ez aldrebez. Zai, beste batzuk kontrako ibilbidea egin dute ez. Gola, arte derrak ikasi, artean hasi, hola, ba, genero ikuskera bai, ez da, baina gero politika feminista deskubritu, nire esan da alderantziz. Lehenago politika eta gero arte feminista. Ba, jarrain gauza bera gertatzen zitzaidan, ja, zenean beti gustatzen zitzaidan diskurtsoa garatzea, bai irudien bitartez edo argazkien bitartez edo hitzen bidez, eta
eta beti izan dut lotura handia horrekin. Orduan, mugimendu feministan azkenean gauza bera egiten nuen. Ba, zerbait kontatu behar bazen edo zerbait aldarrikatu ba, bilatzen nuen tresna, arte tresna bat hori lan hori egiteko, ez dakit eroso sentitzen naizelako, ez dakit beste gauza bat egiten. Artea erabil daiteke gauza askotarako. Eta batzutan oso nekagarria da, nik ulertzen dut, artista batzuk esan dira, jo, eske, artista feminista eta aiatik eta horrekin beti fisua da eta ulergarria da. Gau, nire kasuan ere, pentsamendu kritiko feministak eraman nau artera ere, orduan oso zaila da ez lotzea, baina artea ez da bakarrik feminista, edo ez da bakarrik politikoa, izan leike bakarrik ustekit, ba, estetikoki zerbait sortzeko eta zentzuak alaitzeko, zentzumenak alaitzeko, ezakit. Baina, bueno, niri interesatzen zaite artea, artearen bidez posible bada, mundu berri bat eratzea, ez? Eta mundu berri bat eratzeko politikaren diskurtsoa erabili, berda, nire ustez gaur egun, ez dakit, herriaren eta ideologiaren aldekoa naiz, animali politikoa zentzu horretan, oza, naiz eta postestrukturalismoarekin harreman zuzen auki, behar bada, kontzeptzio politikoa nik daukadana nahiko tradizionala zentzu horretan, edo, pues, ideologia eta herria behar dugu politika egiteko. Eman izan zaio gehiago, garrantzitsu handiago eman diogu beste garai batzuetan, nahi dut, bruti pasatzen zaren Oteizaren lana, ez? Oso politikoa da bere lana, eta aldi berean mitologiarekin, euskal mitologiarekin guztiz lotua. Eta nik uste gueltatu behar garela, apur bate diskurtso horretara, ez? Artea oso lotuta dago esentziarekin, eta ez nahi zari, esentzialismoaz, baizik eta gorputzarekin lotuta, lurrarekin lotuta, edo planeta honetan zegertatzen ari da, ez? Eta arteak eramaten zaitu eremu fisiko, hain fisikoa den horretara. Eta arduan politika, makropolitika hori alderdiek egiten dutena, edo parlamentuan egiten dena oso importantea da, baina artetik mundua eraldatzeko ere, ba, bueno, goldatu behar da, diskurtso horretara, diskurtso estetikora. Nik uste baietz, gainera niri gertatzen zitzaidan, mugimendu feministan, ez, ba. Ezke, artarekin, ez dakit, artistak zarete, ez dakit, oso egozentrikoak edo betiko mitoak, ez, edo zuen buruari beti begira, ezke, ez dakit, artearen diskurtsoa oso irautzaia da. Baina, bueno, suposatzen dut dela, gaur egun artea merkatuarekin dagola guztiz lotuta. Merkatu kapitalista, orduan egia da mugitzen diren obra batzuk ba, bueno, politikoki ez daukatela baliorik, baina bueno, hori ere normala da. Nire kasuan lotuta doa, baina nire genealogiaren historioa delako, lotuta doalako. Ezin dute banatu, baina bueno, batzutan gustatuko litzaidake, separatzea, bai, bai, artea eta feminismoa, batzutan bai.
Ba, hini konturatu nintzen, ondela, bazdaki, jasen bat urte pasatu diren, bos, sei, zazpi, ez dakit. Lehenengo feministaldia egin genuenean Artelekun, kultura feminista jaialdia, lehenengoa antolatu genuenean, hor eman zen lotura. Etorri ziren arte derratatik neska batzuk, Joa Olmo, Maria Mur, Pripublikarrak kolektiboa osatzen zuten momentu horretan. Eta haiek, ez dakit feministak ziren, uste dut ezetz, etorri ziren genero ikuspuntua lantzen ari zirelako arte derretan. Eta gu ez ginen artistak, momentu horretan nik ez nuen nire burua ikusten artista bezala. Aktivista nintzen, aktivista feminista momentu horretan, eta hor eman zen fusioa, haiek hasi ziren politika feminista sarduratzen, eta beste batzuk hasi ginen feminismotik artea erabiltzen gure errebendikaziorako. Baina oso fusio polita izan da, iraunkorra gainera, bai, baina Euskal Herrian, gero ja beste toki batzutan, estatu batuetan hori iru eta amara markadan eman zen, uberandu gabiltza. Nire ustez oso importantea da, bai kapitalismoaren kontra, bai patriarkatuaren kontra, ditugun tresna guztiak erabiltzea, ez? Esplosioa handiago izateko posible baldin bada. Eta goratzen ari naiz adibidez, Matrix manifestu hori interneten agertu zena, manifestu feminista, txupamel kodigo zen bertso bat, manifestu horren bertso bat, ez? Eta hor dago koska, hau da, berdin da zer egiten ari garen, baina asuntoa da, barneratu dugula kode bat eta narratiba bat milaka urte duena, ez? Eta hori da, estatuen gerra makina, ez? Jende guztiak errepikatzen du kode bat edo narratiba bat edo historio bat, oza, ikasi dugun historioa. Tarduan, txegin behar dugu guk beste historio bat asmatu, edo beto, beste historio batzuk asmatu, eta gainera gure kodea sartu narratiba horretan. Nietzschek hitz egiten zuen estetika fisiologikoaz. Oso interesgarria da. Ze estetika, bueno, berak uste zuen artea estatuen instantzia baino askoz garrantzitsua zela, ez? Eta orduan estetika fisiologikaren bidez gure gorputzetan ari gara kode berriak sartzen. Eta hori da modu bakarra gure diskurtsoa aldatzeko, ez? Gorpuztu egiten bada, ez dakit nola esan, materia bihurtzen bada, gure naia orduan aldatuko dugu bizigaren egoera edo mundua, materializatu behar da. Espirituaren kontra gainera, ze badakigu dikotomia honetan ari garela denbora guztia, emakumea gizon, gora bera, beltza txuria, bat, zero, aberatza pobrea, materia ula emakumea, edo femeninoa, eta indartsua, maskulinoa, goian dagoena. Oso basikoa da, de Barrio Sesamo, benetan. Osa da, diskurtso bat, Barrio Sesamo nik usten genuen bezala, ez? Atzera, aurrera. Baina ezke hori dago supersartuta, jendearen gorputzetan, ez? Dago asimilatuta. Eta horreri nola buelta eman, kodea aldatzen, txupamel kodeo. Ba, politika arloan nire gustatzen zait planteatzea lan hau Euskal Herrian kokatuta. Zer nahi dut, uste dut, lehen esan dut ez nahi zela oso baikorra, eta egia da, uste dut zaila dela, baina eraikitzen ari gara zerbait, eta badago beste pertsona batzuk atzetik dago zenak, eta hori importantea da, ez? Horrein umeak direnak, behar bada haiek biziko dute Euskal Herri berri bat, edo gizarte berri bat, hori da eraikitzen ari garena. Orduan, nik uste dut kokatu behar dela, bai artelana, bai diskurtso feminista, momentu honetan gure gorputzak asimilatu behar du,
orain eta hemen eta daukagunarekin, hau da daukagun gizartea, ez? Kasu honetan euskalduna gara edo abertzaleak edo nahi dugun bezala ze. Eta orduan pentsatu behar dugu egunerokotasunean hori nola transmititu. Eta nintzat importantea da, horretik inot animali politikoa naizela, baina nahiko tradizionala zentzorretan. Eta hau da daukaguna, eta ez nago ados, adibidez, azkenengo liburuan Beatriz Preciadok idatzi zuen prologoa, transfeminismos liburuan, aldarrikatzen du iraultza bat herririk gabe eta ideologiarik gabe, ni ez nago bat ados. Iruditzen zait oso politikoki, desaktibatzen gaituela. Eta ez dituela kontuan hartzen hainbat egoera politikoa, ez? Dibertsitate kulturala eta bar. Eta arriskutsua iruditzen zait, hori lotuta dago postmodernitatearen diskurtso sakarrarekin, esan dut dena da relatiboa. Eta ez, egia ez da dena relatiboa. Guk egiten dugu erlatibo, edo posible, edo reala. Eta orduan gustatzen zait, imaginatzea aldatuko dugula zerbait hemen, benetakoa izango dela, eken dinot, edo, bueno, munduko beste leku batzuetan bada, hobeto, baina politika herriarekin egin behar dugu, eta posizionamendu ideologiko bat eukitzea oso importantea da. Hau, grabatzen ari garen toki hau instalazio bada. Proposatu zuten berdintasun arlotik, Tolosako berdintasun arlotik, bai abortuaren inguruan, bai orokorki gorputzen inguruan erakusketa feminista bat egitea, eta instalazio hau titulua duena Mingainen mingaina dago grabatuta, bueno, dago eginda zati bat Kretan, eta zer ikusi handia dauko arte tragikoarekin, Greziatik datorren mitologia klasikoarekin. Zergatik, ba, gure ikerketan, gu ikertzen ari gara momentu honetan obra arteknobiziaren produkzioa postestrukturalismotik eta teoria kritika feministatik, ez? Enkarni Gomez eta biok, Enkarni Gomez zientzialaria da, eta ari gara ikertzen nola ematen den gorputzen transmutazioa artearen bidez. Eta eraldaketa fiziko horiek nola ematen dira, ez? Orduan, interesatzen zaigu, esan dugun bezala, gizon emakume kategoriakin apurtzea, edo behintzate kategoria horietatik atarago, aratago ailegatzea, eta orduan gorputz abiektoak, bitxiak, gorputz homoseksualak, dena dalako, ba, jakitea nola ematen den prozeso fiziko hori, ez? Nola gorpuzten den. Eta erakusketa, oza, diskurtso politikoan behar bada ez dauko, bezakit, eragina handirik, baina kriston eragina dauko gure prozesu fizikoan. Niretzako, kasu honetan, artea da modu bat nire gorputzarekin esperimentatzeko heteroseksualitatea aratago eta behar bada ere lesbianismotik aratago, ez? Da, maskarada bat, ez? Noraino ailegatu algaren esperimentazio fizikoarekin. Horren behar bada, politikoa da, bueno, norberaren dela da, leku bat oso intimoa da, baina publikoari zabalik dago, ez? Eta, beste egit, netzat, interesgarria da horregatik. Prozesua ni bizitzen ari naiz. Nire gorputza aldatzen dago arteari esker.
ba, lan honek sozialki izan dezaken ekarpena da, ba, zuzena, oso zuzena, baina banan-bana. Esan nahi dut, politikoa da gizaki bakoitza aldatzeko lagungarria delako. Baina jendeak bizi behar du bere barnetik, ez, edo prozesua. Ez da, behar bada, oso zaila da talde batera iristea, ez, lan honen bidez. Izan behar da oso pertsonala. Teknola esan. Artea ez da publizitatea bezala, ez? Hiru lerrotan edo bi minututan ulertu dezakegun zerbait, ez? Osea, artearen prozesua korapilatsua da oso. Eta taina, transmutazioak edo metamorfosiak edo aldaketak bizitzeko, igual behar duzu urte pila, ez? Eta, ez dakit, hori egin dezakegu batzuren artean, baina zaila da konpartitzea hau jende askorekin. Hori horrela da. Orduan iritsiko da jende gutxiren gana, seguro. Hori, artea ez da inondik inora komunikazioa. Ez que hori eskatzen du jende asko, zer esan nahi duzu honekin, edo azaldu hiru lerrotan. Nik ez dakit azaltzen hiru lerrotan zede montre den hau. Baina badakit 10 urte pasatu direla ona iristeko. Eta niretzat izan dela kriston aldaketa fisikoa. Eta esperimentazio aldetik bidai oso interesgarria. Orduan, igual beste norbaitek bizi nahi badu hori, pauta batzuk topako ditu hemen, pautak baino sensazioak edo pistaren bat, edo ez dakit zer, eramango du pertsona hori beste bidai bat egitera. Artea batzutan mapa bat da, segitzeko bizitzen, eta ez da komunikatu behar, osea, nahi duena ulertuko du, edo behar duena gehiago, osea, behar duena hartuko du. Hemen dagoen altxorra edo hemen dagoen jakintza edo hemen dagoen prozesua. Beti, bai, kuriosoa da, eta bai, batzutan pentsatzen dugu ez jakintasuna dela, bai, jente askok ez du ulertzen. Edo, baina gertatzen zait ere, iritzi artikuluak idazten ditudanean. Nire lagunak, lehenengo gunetan, hainoak, el lector medio de gara no te va a entender, bakizu, ez? Eta, joder, aberolan azalduta, baina oso zaila da. Erabiltzen baduzu beste kode bat, lehen azaldu duguna, argi dago, kode hori ulergarria izan arte denpora pasatuko dela. Zer dara mago edidez, idazten Saloa eta biok, egon gara, ia iru urte, egon idazten. Eta nik uste dut orain dela momentua. Esan dezakegu ia jendeak ulertzen duela. Gustatu alaz gustatu, baina nik uste dut ia ulertzen dela. Eta artearekin gauza bera gertatzen da. Lana ezagutu behar duzu, ibilbidea, kontekstua, edo... Ez que, gainera, oso lan filosofikoa da, hau. Orduan ere, normala da jente asko, diskurtso horrekin esentitzea identifikatuta, edo, bueno... Baina... Bai, ez jakintasuna hor dago, eta beste, jente asko hori ezaiola bateri interesatzen. Ikusten du, bosta, sola, ezaio interesatzen, hori ere, normala da. Bo, ez delako erosoa igual ez duelak ulertzen, edo ezaio ez dio ezera portatzen, edo, ez que ez dakit. Baina nik konturatzen naiz, jente asko geratzen dela ulertu gabe.
Bai. Baina, bueno, mundu asko daude, ez? Hori ere, ez da posible, jende guztiaren gana llegatzea. Eta gainera, zertarako. Igual ez dauko zentzurik, ere. Eh?